Ordean, ezin dugu xaratik joan, xaran egonen gira, ba, eta gure pilotaren amodioa ere hortan finkatzen dugu, eta pentsatzen dugu leku egokia dela. Eskutik, erren nahi du eskuz egiten ditugula gauzak, esku langintzan ari gira, eta hori sortu zen duela zazpi urte, baina berrikitan, eta aurten hasi dugu, kooperatifa moduan, bost kideekin. Bada, josdun bat biziki aditua, baina hori berezituagoa da xapelketako pilotetan, bagira bi kide xistera horietan lan egiten duguna, eta beste bi kide pilota prestatzen, aintzineko partea egiten, erren nahi du pilota muntatzen eta prestatzen behar den larru eta material guzia. Pilota bat da, artileaekin egin den borobil bat, eta horren ingurian, usaian, larruzko, larru bat, bada, eta hor josturak badira, eta kasuman berdaz, eta hori bustitzen bada, be, pilota ezin da erabile gehiago. Beaz, rezina bat berotuko dugu, eta rezina hori zarriko dugu gure pilotaren gainean, eta hola, uratik babestua izanen da. Eta proiektu berri hori, deitu dugu iraitz pilota, erena edo, ez den bustitzen pilota. Usaian, xisteran, ari da olako eskularru batekin, biziki obiektu edera da, garesti, eta aurrek behar ba astapenean ez dute kasu egiten. Eta aurrentzat, etzen jeuze horren aldatzeko. Batzuk asmatu dute plastikazko bat, baina plastikazkoa molde batekin egina izan da, baina biziki hauskorra da, eta guk asmatu duguna da, lehengo laxua eskularruatik abiatuz, zerbait egitea edo behi larruz, edo ostion erten noen bezala egurarekin, egur plakaz delakoarekin, eta horrekin pentsatzen dugu batetik ez dela hauskor izanen, eta bestetik haina baita aurrek aise erabiliko dutela. Eskia barnean okanen dute, untsababe esturik, eta hola pilotan hartzen halko dut. Biziki uruski hartu dugu berri hori, zenta ikusten ginuen guauk eginez biziki luze izanen zela. Hor, elegi elkargoak eman digun diruarekin, pentsatzen dugu hori fiteago egin lan zena halko dugula, eta pentsatzen dugu aurten berean eta batez ere sartzean, buru ilan, zerbait zinez eskaintzen halko dugula pilota elkarte guziri. Beti behar den demoran. Eskuska baita atxikikipian gehiago. Saran ez gira hiri handi batean eta biziki untsa gira. Biak! Hauei adinean joan gira, ardean gehiago etzen aldea. Telefona, baina hobetio ono jendea ikusten delari. Biak! Goizetan ideiak argi gira. Ez, talde lana. Lortuko dugu berrikuntza horrekin, ikusten baditugu leku guzietan aurrak pilotan hartzen. Ba, ekipienak eskuz eskoletan eta uraekin ezparimada arazorik, baita ere pilota eskoletan xisteraz eta guk deitu dugu hori esku xirista, gure proiektua, erren nahi du, eskutik xiristan joiten den pilota, eta hor zinez hori ikusten badugu leku guzietan, orduan lortua izanen da.